Txalo, bixe bat azteko da gero, txalo, hoxe. Listo. Vale, ya está, mendik aurra. Lehenengo San Feliz, zeure izena eta apelliduten nun jai xuten noz da hoxe pixkat, hoxe bat. Ni Felix Txurruka, laka, da azterreken itxolako bazarrezen gaiztakuna. Urtik... Gero Ameriketa jun handik eta urrengo bueltan etorri ginenin, berretxure bajatu ginen, biziteta. Biharren jazin nintzenako txoferazteko, da hori hiro eta amairu izango zen berretxure bajatu ginena, da gero handik aurra hemen bizina berretxun. Noska iso ginen zen, urtik egun zen, mil noska iso ginen, ni gaixo ginen? Ni eneruan 23 berrota 11. Oinazikoa, eskola azterriken noz zematurtazko zinen, ze akordetatun hasierak, o anaixak aurretik uten baz? Bai, anaixak, hiru anaixak aurretik ibilizin, ni 5 urteaz hazen eskolan. Orduan, gure zazorako 5 urteaz azten azterriken eskolan. Aurretik 6 urteaz utezein, nire zazorako 5 hasi ginen eskolan. Handik eta 14 urte arte. Zematean anaixaz koinzidu zendun eskolan, batera bil? Bat bi ez igual, baina besti 7 urte zaharraue bateaz geixen. Bai, bi ez konzioiko nago, baina ni azitxe bi ongo zein, 3 ibiliko ginen batera segurua. Eskolan, baina bateaz gitxi. Gero orduan seguru, dotreni ite, komunioi inbertzetan, 7 urteaz zetzen orduan komunioi itxite, eskolatik aparte dotreni eukitxeen dule, ondarotar bat etortzan Elisa, Maria Paz, dotreni erakusta, beste bi herri barik, eskolatik apartean erakustozkuen. Eskolia maitztekun? Ez, domeketan bakarrik. Elisan domeketan bakarrik egotzen, gure zazoien etzan beste lan egoten. Elisan astegun inoz ginen juten, Elisa kuntzuta eukitxea eta bai, baina beste lan ez. Eskolan dano bat egiten zinen? Neska eta mutil dana batera. Hasi jarrileku hau zen, gaztik aurrein, zaharrak atzin. Bikotik jarrileku zen, bikotxak. Da, gaztienak hasi aurrein, zaharrenak atzera, urtero jute zein atzeruz. Librete zein atzeruz unala. Ute ginen, maistrak egote zein beti. Azterken beti maistrak egon die handere nion, Andraskuk. Dakizu zenen izenak esan niko? Gure lehenengo nik ezautu nebana Emilia Egaina zan. Da, urte mordu, areaz. Gero etorri zen, erretiru zenin, Burgales bat etorri zen. Da, ez dakitaren izenik. Ana Carazo Alonso, Salazto. Arek ez da segile bete oso ematen zizun. Urte bete oso? Bai, urte bete oso. Gero Eusebia bera uste? Eusebia, baina urte bete, baina geixai joan da. Eusebia pilu? Bai, zuentzako geixa. Bueno, zuentzeko beze, lasterra alde bana arepeta. Bai, guztu nio bida... Ana Asunción Carazo González. Hori gero esan du. Ana Asunción González. Burgalesa. Koño, ez du jakin. Aretxa zu itxizten duen eskola? Nik areaz latinik ezen egon. Arek erakutzizten niri, nik 12 bat urteaz da etorri zen. Arek urte betein behoan, niri arek erakutzizten, 11 igual, 11, 12, bai, urte betein behoan, niri arek erakutzizten, sasoien atrapa honitxuna, gauzitan bon. Baina... Ana Asunción Carazo González. Carazo? Carazo González, bai. Carazo González. Ana Asunción Carazo González, Burgalesa. Ez du jakin, horren izena gaztu teukio. Emilia Egaina zen nioari nire urtean ditxua. Arek 12 entxeuk iban da, umiu, bai. Zeotetxi? Irurek egon zein, bazkaldu itxoen eskolan. Zeotetxin lo itxoen orduan, ja. Tu jakin hori aztu teukio. Nun bizizile ezazu? Zeotetxin egote zein maistrak. Azterreken zeotetxi de Elixian ondu egon bazarrexi, Elixeko kargu egitxo bana, da, haintxe lo itxoen maistrak, beti. Orduan denporetan, jan da lo itxoenan, normalin. Da, hori, egon zan, Burgalesa, urte betein behoan ez dakit, baina bai. Da, gero, etorri zen, Eusebia Belaustegi. Belaustegi Muniorguren. Hori, moja juntzen gero. Han egon, da, moja juntzen.
handik. Da gero etorri zen beste bat, gazte bat. Gero etorzen, Begoña López Ortega. López Ortega, Maria Begoña López Ortega, bai. Orduko ni aldetan isegun. Gabeko eskola juten izen iarena. Gabeko eskola. Asko ez, baina... Konta bizkat, eskolia maituten usen Bai, gero iluntzine mote ben, ostabe iguele partikularra zan hori, guk gabeko eskoli izetzen ordu, baina partikularra. Egunez unezi den nahi edo, nahi izta nahi jebe gabin, atzatza zineitxe, laguntzeko edo mototzen, gabin eskoli mototzen, baina hori urteetan egon zan, hori urte askun egon zan. Gero galdu... Bai, bertan eskolan emote ben, bai. Jute iguele 6 edo 5 edo 4 edo 8 edo zeun jute ginen, pagau, ze pagau. Zeitxe zenuten hor? Hor zei ikaste zen gabeko eskola? Lehengu, ni nahi junitzen ni errepasau lehengu, bestekin neban. Ni junitzen 16 bat urtea zegoen junitzen ni. Baina, neban, ikesi asko ez, orduan, lehengu azten aztxe bau zen, haitxek errepasau, pasabat, bestelan, ez. Baina, bueno. Eskoli urran zauten zuen, nik urran, ez da oinezkut ezin, hoxe konta. Bai, guk oinez. Nik urran? Oinezkut eginen, bai. Ordulan bat. Kilometro bat erdi bai. Zuek ordulan bat, da guk 10 bat minutu, orduan hankabe bizkorra gango zen guk. Gaupeta. Baskaitza etxa. Bai, bazkal dut. Goxine behatziztan aztezan normalin, eo behatxersek, baina gero eberretzen 12 txerstan urten, da ordu txerstan ustabe. Da lautarresik arte, atzalni ordu bi. Goxine ingoztin 3 ordu, da atzalni ordu bi. Gero zeur, bakazine hostin da han behote zine, egun erdi bakarrik tetxe izetezan agostun, setiembrin izango zan, igual, egun erdi bakarrik gute ginen ahotzen saso bat. Bakazine horiek asko zenki izan? Gabonetan, da, aste santun, da agostun egon gozin bakazine horiek. Orduan etzan puenteik egoten, orduan zapatu dube biherra itzan, edun gozin beti. Orduan, etzan egoten puenteik eta oingo mo. Baina bakazioek, aste santun bai, aste santun derri horren gozin. Ez da, igual egun santu egunetik eta astelena etzan jai izaten da. Igual 3 lau egun edo, baina gabonetan egotezan, bakazioek izdezen onak, bi ergitxin motoskuen. Etxin itxeko. Da, udan, kriston kuadernu beteteko. Etxa, bai. Kriston bi erpilio motoskuen. Etxin itxeko. Deberik egunero bai? Oinoz? Bai, hombre, deberik eta lezin horiek ikesteko, da biherrak eitxeko, egunero. Bitxiak eixa, baina egunero. Etxako. Da bastante biherra mote ben, Orduan, danak indez txun eruten, baina... Gero, errekreuk eta bitxezen zen? Bai, goxine, ordu erdi egotezan, ala ordulon. Ordu erdi igual. Ordu erdi, errekreu, goxin. Bai, haringarin egin ditxiko eta... Bai, golgetako. Pelotan ibilite besti zo, zer. Zetan, goxeak, zetan. Pelotan jokatzeko eguen, alako entradan oinezko lapin da egon telatupe bat. Da, bestelan haringarin eta... Balonik eta... Potxik eta baloik gero etortzin de berandu zamar, baina bai baloik hankak aportu erdia, aportu egin dehan ibiltxe ginen. Bastarra jo, dana arrexi goi uste segunda, leku txikixe. Horben eskata mutil? Oingo konto izan. Horben eskata mutil edo... Ez, neskak normalein futbolin etzin ibiltzen. Bakarra. Haringarin eta bai. Jolanda bakarra, goli bukatza hori. Bai, nik... Bai, kontxo harriko. Bai, baina haringarin eta bai. Da neskak bizkorrak, hau zen, Jolanda eta anekak gaiztabe bizkorrak. Anekak gaiztabe bizkorrak. Bizkorra mazile, goli gitxia. Arriaga, Jolanda Arriaga, Kontetxo barriko alabide. Bazarrexe Kontetxo barri. Gu baino, urrinen naukenak eguren eta Kontetxo barri zein urrinen naukenak eskoli. Are, ja... Euren gu? Euren gu, ordu erdi bat diben arek. Euren gu, Oinez... Ana mari, da anitxo. Anitxo. Euren dik etortzuan, anitxo etortzuanik. Ana mari asko ez, Ana mari... Ni sartzen izenin urte bat, bertan erdiztan zartotan. Haben, erre da egu eta. Habe, berrota maikeko izango da. Nire gaina etxila zuen asko. Igual. Zer ropa erabiltzen duen? Vestimenti zein zen, orduan zazu? Bata bat mutilek eta neska behantzeko, igual apentu. Danoko ibiltxe gendula. Honteko urdin eta zurixe lore hau tipoko lorak ez, ez pa zen mote haue. Erderaz,
Da, Tipoko bat. zeuek barrutik etxetik erute zenduena, prakamotxa, oinetako. Bertan ez egitxe ez erropi aldama dugu. Bati otuzan ez egitxe bertan. Kuarto bat dauen, da etxe ez egitxe otuzin batak. Da koxin jundekun lehenengo haitxik hartu, lehenengo haitxik hartu, de gero, Biba Espainia kantau, banderiei kanpa atateko. Karal solbe bai lantzin. Zehun bet. Hori Felixek ipini banderi txikuk kantau gara. Zeuki pitxe zendun, milioi ondixenak zara. Ni baino aurretik beste batzuk ipiniko. Bai, egurrezko pixu dugun arek, da imierzet zan, kanpoko posti, untxe baintxe da, kanpun posti, erdixen, han arek auken olako argoila bat, da egurrezko kirtena, metro pasauku kirtena auken banderi, baina lodixi, haunako, pixu auken arek, han zartu, da gero sokia lotzen duen postiai, kanpun egotzen ipinitxe. Goxina eta, da iluntzin zartu. Osea, atzaldin eskoli amaitzaren zartu itxuzen barrura, egunero. Feliz de Josema errementariku ero horretai biren artik horrego. Bai, pixu egun arek, egur kabroiek. Milioi zaskua Jose Antonio lagoiko gindartzuen esalako. Bai, pixu egun arek, da altzau izudan honako leku bat, gora, behera zartzeko pultzun. Biren artik egutsi zendula elektronika. Ez dakit ezagugu, baina pultzun altzau berrezan gora. Haute Josema errementariku ero horretai Atzaldin erretira ustatza? Bai, atzaldin barrura. Amaitzanin eskoli, atza barrura zartu. Atian hostin haintxe gotu zen. Aparkaute da, kantaute, maestra zelakuke eguzen, lehenengo egon zana bastante frankisti zen. Da, orduan ba... Bakarrik? Arek Karalzolbe kantau ere itxoskun, gero azkeneko onzinik ez den Karalzoli kantetan, Bakarrik emiliaz? Bai, Nik usteekin noa bakarrik areaz. pixkatea frankiste zamarra zan itxuri dugun ez da. Bai, ni berrota mazazpina, zintzen berrota mazeixen, eskolan, da, berrota mazeixen ondio gauzi behar dieguen. Da, erderaz itxeo nahi, zelako zen euskeraz itxen dago nahi, sakapunti. Xarna da, aurrek ezak itxela erderaz, da besti erderaz. Bai, baina, guke erderaz ezen gixen, da, erderaz egin bihar eskolan obliauta. Da, orduan, kastigu, sakapunti zemate pasete ben, gero, atzaldin, kastiaute etxetik eskribidute eruteko, dana alaku, haike hablaren baskuenze, o 100 veces, o 1000 veces, kastiauta. Baina, erderaz ikiesi ere izkuena, parte bata, ni eskola bastante junitzen, asko junitzen ni eskola azterrekean, gehitxuen junitzen izegurua. Osa, utzik itxien zamarren gonoanik. Zure garikutan geixen? Bai, nik pento utzik itxien nine bala, azterreken eskola. Utze zeba itxezen du? Fallau, falta. Kunez. Biarra itxi? Bai, biarra itxezan etxin beta, da biarra eta gogu bai gero, Eskola juteko gogu beta amaino egutxen dugu, dano behordun. Da, gero biarra, asko biarra inbierzte ben, plaza, ez nik erun behin inbierzte zein, da gurin bat gaixotzen mazan, nau bez nik ikun inbierzte noa plaza, da. Seguro, bat zaharren gaixotzen mazan, ama etxin gehatzuan, zaintzeko, da. Nik zazpi sortzi urta orduko hazen nintzen ondarrua astuaz ez nik ikuten. Da, tokete zanin bat zaharren gaixoik egun ninde, ez nik eruteko, astuaz erute zein orduan, bezeruei egunero, ez nik. Da, biarra itxeko, normalin biarra itxeko etxin. Oin batzuk etorre barik gehatzen bidin galdu. Eskola urten etxetik eta bidin galdu. Txori abisak eta topatu itxetan. Horrek ez hautzei ju. Liburu asuntuk eta zezen bezan? Liburuk egote zein geixen bat dotreni. Liburu desenti, dotreni. Lehengotan txiki zamarra, bai gero etorrezen urrengo remesi, dotreni etorrezen, baina desenti, ez... 2 zentimetro lodi ez haitxun euko, baina igual, bitxe erdi bai. Da, desenti dotreni. Da, gero enziklopedixi eguen, enziklopedixia bat. Gura aurretik euken, enziklopedixi, haetxintako tondio alako bat bada. Letri txikixea euken, Kristo baino. Gero gure denporan ataben, hornek ez debena ezautu, txikixea eukuna, gure denporan ataben enziklopedixi handitxu egu, letra handitxu eguaz, da, hoja handitxu egu zen, da, baina erreza irakurtezan. Asko be. Aurreku, horret danok zin, aztezin gramatika, geografia, aritmetika, da danak zientziaz, azkenin zientziaz ego amaitzen den, o historia sagrada ez da izan amaitzen den. Historia sagrada beste bat egotzen, beste liburu bat, aparte hortik. Osea, orduan
Elixako asuntuk ondo ikesi genuen. Creo en Dios Padre, hori izkien? Bai, bakarrik, hori bakarrik izan bat. Baina esan nahi dutena, bai, liburu gitxi, ez gauduk liburu asko. Liburu baten hauen, enziklopedizan hauen eskoli geixena haintxe konzentratzen. Gero aparte, segun zelako maistri den, gero beranetik berak erakututzen. Nik ez da jonek ezautu da, nik esan dutun, ortografisiko reglak emusten niri. Nik ez da beste inoko eukurzun, niri imustuzen ari burgalezak ortografisiko reglak mordu. Koaderno baten, apuntatu, gorotan aukuzen. Da, falta ibarik eskerbi duten, erakutzisten, baina normal, Zer nik eusebiei pesetik jokatu, zuk ez da gogundu eguztun, baina behin hori, jokatu pesetik irobazin utzan. Diktadu, falta barikin bai ez da baiet, da hori du bai, diskutiu maistrakein, azkenein nahiko horretzen noan. Eusebiak makina gotreinak izin, nik izte, zuian... Aurretik akabo. Eusebia bela ustegiaz. Aurretik akabo. Emiliak atrapau bazinu zen esan dut. Emilia, nik urtetxuak dira bakarrik. Ude barrexen, gutzetau gaztezen, hautze egunetik aurra, egunero Elixa atzaldi lautu errestan. Urten eskolatik eta Elixa, gutzetau gehitxa. Amalau ez da zeino, egoten di Elixan, are, bakotxai aurrein, belauniko parau, bakotxai aurrein errezau, gutzetau gehitxa. Da, irugarren inde, zeigarren inde, behatzigarren jau, zemagarren jauzte zein, astu bat ez niri baina, behian gaine emozu emon, da jauzitxe, behian gaine emozu emon, da gutzetau, igual nik ez da baina, igual ordu horretxik gora bai. Elixa, egunero jute egin, garizuman, berroi egun, no? Garizumi lehena luzi izatezen. Hortxe egitxeen deuloko asko luzetezen, baina... Gero, asuntu, bolirre tinta hori asuntu, pizarri, holako zer zeuden? Gauk ezen, gauk pizarri. Gaztetan, igual paro bat urtinio, zazpi bat urta arte igual pizarri. Da gero kuadernu gazte ginen, eskribi duteko, baina lehenengo pizarra. Da, eskolan bertan egon pizarra handi bat. Bueno, bi egon guzin, bat handixi eta besta datzen egon txikixe, baina atzan ibiltzen. Handi bat egon pizarra handi bat. Da... Zurpeliz, boligrafoa hasi zinen ilan aurkizu. Boligrafoi nik ez dut eskolan ezautu. Sekulo bez? Boligrafoi sekulo bez. Lapitze eta plumi. Tinti. Bai, tinti, maizen egotezan, olako zuluaz, tinteru. Tinti, da, busti tinti, de, zeraz. Plumiaz. Bai, plumi, bai, hori. Da beste bat egotezan plumi, punte zabala. Abik ez egin duen ordu, gero astuak gu baina. Bai, zelako esateako. Idazteko dugu, eri izaten da, punte zabala dukena, letri zabala, da, jode, da, Emilia gaina artistizen horretan, kristo maune idazte bat, berak. Areaz. Gatxa gorduna, gatxa. Bai, oso gatxa, bueno, gatxa. Ez que, lodixeta, zabala eta ez du itxezin. Letri, eze bat eitxeko, ez izatetan goizen ez du, behien zabala, erdixen ez du, goizen zabala eta behien zabala eta kriston zera izatetan. Baina boligrafoik, estiligorafiki bai. Uxo, estiligorafik. Ruma, gero estilografikak eto zin. Gau, bete eta ekini barru musiki dagoena. Bete, nareaz, tintiaz eskribidu. Geixo lapitze bitxen du. Mesedez txaloa barriro. Eskolio izelden bezazu, baina edipixu berazelan zanpartentzako gehi euela kosiñaiko izeba hauen hor. Bai. Esplikau, edipixu. Edifixu, bai, otamarreko markadan indeku dela pentseto. Ze, Republika denporan indeku izango zen, zeipintxe esun kartelak haukuzen arek, ontxe baldoza baukuzela penton. Baina, erderaz, erdixet, da beste erdixe euskeraz haukuzen da, euskerazko baldoza kentu haukuzela penton. Bai. Bizkaiko diputazioi eta arekin diputazion foral de Bizkaia, da, behien foru aldundia ipintzikoan, ze kentu eguzen, arek Frankon denporan itzen kendu. Da, pentsetot oixe etxik Republika denporan indeku izango zala, edo aurretik espazan, hortxe bintzen. Zan, edifixu lauretako telatu dauken. Da, barrun, eskatza, da beste kuarto bat daukuzen. Eskatza ekipaute egon ordureko, fregadariaz da kosini,
eskatzen, de kuarto bat dauken album. Kuarto ustete egin duen, batak eta segitzeko, eta liburu gordeteko, bai, da eskatza ezetako bez gure denporan, haxe burgalez egon zanin bizizeten rontxu zegoen, bestelan, da, seguru, behien kontraterrenuan kontra, egin deuen, da, ordu ikusten behien ueku, salian, azpixen, da, nuekuten, trampilak gauzen eskola, gora, da, han sartze genio ezen kastiautekuk, da, seguru, apoietako repartu egin deguzten, behien, paretauken, tramuka egin deuen, behi azpixi deuen, zimendu gartzeko tramuk ipinitxe, eta han sartze genio zen, txiki handire, zemat eta zaharra uzin, kastiautekun sartze genio zen behien, eta tapau. Da, handixen izartu be, aldekoi, maixe ipini berstu hontzan gainin, osea, pupitri gainin ipini berstu hontzan saltza utxuan gora da. Gizako jamiku zeruneko esela. Sartu zinen inozo? Bai, sartu nituen dago, sartu nituen dago. Sarri ez, baina voluntatez behibol jungo nintzen, baina zegoen ikusta, baina inoz jungo nintzen behin. Ez, nik azterreken ikusitxuaz, palizak edo kastiuk kristonak emoten da. Zeintzuk, zelakuk? Andrazkuei ikusi dut nauk sekulo ondixena emoten. Atzamarrak ipinitxe, da, baina benetaku palizie, ez katxondeu. Negarrez, baina ez 12-13 urteko neskak, da, danazan, gizoneskuen gainin zehoze bat ematekadarra joten ekitzen, da, zehoze, orduan begaztik, da, Andrazkuk eta gizoneskuk orduan inok ez egizien ezer, zetako dein be, guk ez egizien, zetako zein be, 13 urteaz da. Txixeitzeko justu-guztun, bale, da, Emilia egainak emotzen, orduan ez zuen arek, 13 urteik eguko, hanek eguk eta, 11 bat urteo, zeuk ostxun. Emilia zugan da, kriston palizi emotzen. Ni azteriko eskolan hasi ditzen egun ni, Marikon txigarroko zan, liburu... Bai, azan bat. Belauniko. Azan bat eta hanekako aizta besti. Belaunan azpixen, da eskun liburu da bela. Bai, arek egizagik, amaike sufriu joan. Are imotzen, baina hori zen kastigu normala, osea, estebalako lezinioik ikesi edo dana alakuzen hori. Baina besti zen, gizonezkukin enrollau zin, de adarra joten gizonak, zazokuk zin de, neska gaztiei, da zoz esatzen itxuri, de maestri entera du, da emotzen kriston, baina benetako gemone, zankabiten zierre zeraz da, baina kriston palizi emotzen. Negarraz, iruneskak negarraz, baina da ezin ezarrein. Zera, musika asuntoik eta izan? Zero. Hori musiku zen, beran anaixi, Emilian anaixi musiku zen, ondarro. Segundo tio zen. Osaba bat dauken abadi. Da, haxe bestai musiku utzan, baina anaixo bat dauken musiku, baina azterreken sekulo musikai kantau bai, Elixeko kantak eta kantau bai, baina musikai sekulo azterreken etzan existiu. Musikaik ez, da bestai bezo, ezagun orduan ezer eskolan, aparte eskolatik ez zuen ezer emoten. Dotreini de eskoli. Osea, besteik ez zuen emoten, hortik aparteko ezer ezagun orduan. Nik aldeta gero be, anetzan olako egiatu. Gero, zukaren edo, tipolitxe dugu zu maixo asuntu nuixe konteu bizket. Zelan, sustituzio maixo izen duen. Bai, tokau baten. Orduan zahartxuen da izango nintzen, nahi, normala. Azken egu... Bai, haneka egu zaharra zein, baina, bai. Guztino da, errespetu pixkat, orduan bezer iso zamara izango nintzen, nahi. Pentsetot, beti eukiot hori, naur uste zer iso izeti. Maixo ipin lagan itxun, Eusebia bela usteik, kursillo mateitxa juntzen bera. Gero, hori entera honitzen ez. Pasado untxe ala urte bido honitzen beraz, emetxe, bakazio egiten, moja da oin, baina Tenerifen da moja, baina etorri itzen da, urtero etortun da, azterreken bizida, anaixitxe. Pustora hango honitzen honitzen be. Asko diskuti dute genuen, kontra itzen notzanik. Askotan etzan, ezin izate ban, ezatozten hau, problemi ipini, da, nauk egin, da berak ez dagoela ondo igual ezatozten. Da, ez hori ondo da nik kontra itzen notzen. Bintzat, kursillo hori da, bera kursillo mota gaila eta naula nitxun. 10 egun, azte bi nitxun. Azte bi. Hauza, nik beti izatot, lehenengoko profesionioin hori, bostan pestapa, hauste zen. Orduan.
Da, nik enekixen ez ebe, da oin dela 3 urte beraz egon nintzen, azterriken, da esazten ze, bere jasen motzela, sustituzioku gai paetako. Osea, ni izen edo beste bat izen, hasen motzela, berak kursulio itxagun zen, enekixen hori. Berak, pregunta, ezan enotan, seguru. Da, nik ernea gora itxen utzan are, gizaki, bakarri berbetan egotezan. Aztelenetan da, guko borduroko seguru, 13 urte, da, koizkondu, da. Bakarrik egotzen berbetan lan zimin beran bostein da. Hauxe ez da, asunto ez da hori ondo. Ba, 6 urteaz, moja juntzen. Haintxe, nik aldea 64 da 65 juntzen moja. Bertan, orontxe juntzen. Bai, 6 urte egutzen. Moja juntzen handik. Eta zer erakusten zen honor? Erakutzenik lehen berak eitxoan modun, ba. Erakutzi ezebez, nik zein gonozen, amarra egunin erakutzi ezebez. Formal zamarrauki. Haintxeta, ez topendan, ez. Gero haraka eskirosa. Bai, baina nik azte behin itxun. Erakutzi ez ebez, baina formala eukitxi betan gitxi. Hane orduan ez da izan batean guzein. Baina, bai, aziz, 5 urte. 5 urtetik eta 13, ba, egon guzinean, nik ez da, 18 bat ego kontaun itxun aurrerak. Geixa, 18. Bai, gure denporan, orduan denporan geixa egon guzin. Nia zintzenetik asko badatzen. Bai, bueno, zua zinenetik lasterzan hori, oetak egon zin lehena, otamarretik gora egon zin. Bai, lehena otamarra hartin de gotezin. Bai, gure zaharrauek, anaiz zaharrauek eta egon zin denporan da. Orduan nahi zin asko urte benen. Denik urte banako, bai, honen dio, gure edadeku, nire edadeku ban jaua zen ondio. Eta gure edadeku asko ginen. Aztareken urte bete barron jaixotaku, behatzi ginela pentot. Urte bete barron, apriletik eta aprila. Osak ez enerotik, gagonetatik ez, baina aprilan 18 jaixotako dela lehengoku, da urrongok aprila bitxartein, behatzi oztek jamaik eginen. Ondio, biziga geixinok, bat hilizun. Uztot lauzartu ginen gu bat da, isi horren kariko gauez bat ezartu zen, da 8 alde bene. Bai, gu asko ginen. 50 asko ginen gu. Ez atotu behatzi ginela, bueno, hau Josenixio burgain gu, Anamari dorek ez txuan ibili sekulo, iseiz eskolan. Burgain gu ondarron bizitzeten egun ordureko. Etorri itxizan. Ez. Ez da, Azterrika eskola, etorri burgainik. Burgainik 13 urteaz da ez da, Azterrika etorri eskola. Burgainik, berrota emetzen haitxilgakon da horrek ondarroa bajatu zin iguela iruro eixen, no? Gero eskolatik geroko pixkatze segidu zen du, nik ez dik bai ez, zesan urreko. Bai, ikesi barik gero futbola, edik guinen zati bat, da ikesi nahi nituen ibi aldu Azterreken eskolatik urten eban nahi, ez du dixeta. Da, nau nahi zeman hau, jungo nintzen, baina neban nahi. Ez du izten, da erraz ez du izten eban, gauzi memorizetako gauzi, nik nauk ez dut naure denporan, Azterreken ez dut nauk ez dizen danik. Arroka izate zinegi hartu, enoi arroka izate zata. Baina memorizetako kapaziai banauken nik orduan. Da, bialdu nahi nituen etxin, da beharretxun maixo txikixe dagoen orduan. Da, derrigor, da, baina nauken goi. Horretako fraile behar nahi zen nituen, Bai, 10 bat urte nauko zela aurretik, torre zein frailik, karmelitak. Da, itxoskuen, behizta botatuzkuen, ze jente modu, eta, erun nahi zen itxuen, da, baita zanutzen, baina etxin ezazten ze, koño, igual ez da hola meheziko eta Josemari zaharren abe nahi zeben erun. Anaiz zaharren abe horretaseik, orduan ez da, baina urtero etzin etorreko, baina etortezin lau urtetik edo itxuri, ze jente modu da bian ikusta Azterriko eskola etorrezin. Da, gero etxin ezazten ze, Josemari be, nahi zeben erun de, Kustino da, bintzat, nauri baitz ezan arren gero aldatu inoan, da, enitzen jun, baina, orduan, etxinde, kostakoak guen, baina, niri eskola emoti nahi ban amak, batez be, amazan, gurin, haitxek ezakun eskolaik, haitxek ezakuk, firmi justo-guztun botate ban. Erderaz, zekixen, da irakurten bez, da eskolaik bezakun, baina, biherren bak izan. Besteik ez eben ikesitxe, bestelan jakin joan eskoli behar, tontu ez zuan baina. Ikesin ba. Horrek... Orduan gero zeizen du, no? Gero, etxin biherra, eban. Ze biherra? Amalautik, bazarrexen. Ze biherra topetezan? Dana, bazarrexen, behixik hau zen, da
Solun bierra eta gero aparte hortik, idie baitea, idi ziketute, orduan idiaz bizizetan, bazarretxik bertatik bizikinen gu bakarrik. Kalin ez eban guri niainok biharrek itxen, mutile bai, zaharrak, junzin, biharrak ala da, baina haitxek eta ama da nau, gehatze ginen bazarretxen, biharren. Amalautik eta 16 urte arte, 17 arte, bazarretxen. Oin, 15 eta 16, initxun futbolin juten itzen, entrenamentu eta juten itzen, astin 3 entrenamentu, itxegen zen, astin 2, da, ondarroa, aurrera honitzen, da, gaztik egin, da, 16, astin 2 juten itzen, entrenamentura. Da, gero, partidu zapatu nego, domekan ordu negotzin partidu, normali. Ona zinen futbolin? Ona, futbolin? Ez, ona izen manitzen, Barcelona. Segurua. Baina, ona ez, baina azterreken belaunen nauken apurruta. Aparte, danetatik aparte, rotuli nauken apurruta azterreken. Da, gero, begi joten eban bako txine, kaik ezin okerrotik gatzen itzen, portero jokatzen eban. Da, salto egin ezin degatzen itzen, da, ikusten eban ezin egila, hortik ogijan. Da, Ameriketatik, anaixik abise ustenin bierra daula Ameriketan, ia nahi oten jun, zanoan, hemen ez dago, emetik ogijatek eta junitzen Ameriketa, Kalifornia junitzen, artizaina. Tan zema denpora zinen gero? Han 3 urte eta 3 hilabete, genitxun. Da, bueltan etorri, Espainire soldautzi itxa. Da, daure zazokuk min soldautza junitzen, da soldautzi egin gero hemen. Han bertan gehatzeko modu bauen, baina biden anen genagoen gerri. Da, ardixen segidu esko biherrein, ez zeben eruten bien ana, baina ardixen azpertut egin hau zen. Zakun ardik guztan, kobrau gitxi izan, baina hortik aparte ardixek guri tamaino guztan. Errexen hau nan be oportunidadi edoztan, edo zer biherretan hauen, baina arditxik aparte. Da, sasoi edarra nauken, baina arditxik aparte biherrek ez itxekotan, 6 bat urte do, 5-6 urte inbizin, ardixen biherrein, biden handik libretako. Normalin. Da, orduan, buelta inoan hauntz. Da, seguro, ez da, bizin modu bueltak handixek mota jute, ez dago, penaik eto horxean egin penauka. Baina, han nik, da, penin makina batek hartu genan, batez be, muntxu barko, zeme bat dauen, edadeko gizona, nahuntxuna nahi modun, be, ari nehar gurtutan. Alde zen duen? Ni etorren zen, bakasio ditan da, bera nahuten itzen, baten ego, unitzen, zarri ez, baina, 10 egun ego, bakazioik eta erakutzute zen berakan, Sacramento bizitzen, da, Sacramento album bizitzen da, han erakutzute zen, lucha libreik eta ikusta eta izonak, 1000 entxeek eukin nituen, nian askok eukin nituen, zemen mogun, gazti nintzen, da, itxezin, inok ezaban sinistu egiten, 17 urtea zaneo mineoanek, da, eurek zemi, guri nuguza berak hauken, neure edako zemi, da, ingeniero estu iztan hauen, eta arek ezaban pentsetan alakoik mutile ikusi biherreinan da, arek edatzen zine adure dara isola. Ameriketan, oin emetxe pastena, oin lehen txuatiko gotuzat da, baina ontxeo bai, 17 urteko mutil bat ikusten moni biherrein alpapezik uparatu gindeta, ni zoratu itxenaz, ez dut ikusten inor da. Da, han orduan muxe pastakoen ni ez. Are, zemen sinistu egiten, areta, ibili lehikisen, biherrein lehikenik areta da, edade horretako. Eta han hizkuntziaz hasieran zela konpuntzen? Euskaldunek gaunko zen agintzen. Amerikan usein guza da, baina Euskaldunek gaunken, hemen behartxoko azpiku gaunken maiordo moitxo da. Da, ez tozkun falta ikisen. Ikesi beti gendun pixkat, ikesi baina ingeles asko enoan ikesi. Defendiuteko lain bai, ibiltzeko eta jateko, da edonun edo zer eskatu edo jateko, eta bestitxe ibiltzeko lain bai. Ikesi enoan, baina naban asko ikesi ingeles, nauken derrigortu enitxuen egin, 3 urte inez asko ikesten derrigortu ezik. Derrigortu esko bai ikesten da, baina derrigortu ezik eta eskola juten ez pasa, ez tozu asko ikesten. Telebiziotik eta bakero pelikulatik eta badankixen gero zetorriko da, belarren doku, pistolio da hartu itxosu beti. Interesa ipinitxe, interesa ipini da hartu itxosu, baina asko zilegik ezi bazerrexen egon da, mendixen ez inauzen, baina bai, mendixen inauzen. Telebizioi badaunken, baina ez gaunken hartu homonik, ingeles gentiaz ez gaunken hartu homonik gauza hondik. Zozek egin joan da ikuste zoan eskolatik, o kixia egon montu mazu?
Feliz bat lau bideo beteteko beste baina horrek urrengo zein. Bai, nik, ja, hori 17 urte arte, jau ondio, eta ikontu. Ez da, 70 Horkixe basatu goi. Bai, txoina maitzeko, esazu soldautza etorri zinela, nun egon zinen? Bitu hori zen, kampamentu eta ero Pamplona, Iruñan egin dune soldautzi gainako. Zemat urte? 15 hilabete, 16 hilabete. Enerotik eta aprila. 14-15 hilabete. Enerun jun, da aprilin zorri bueltan. Baina, hor bai pasan noan txardoz, egixe neumonisiaz garbitzu initzen da. Hor bai. Benetan pasan nutxun putak. Baina, bueno, abe pasau zen. Listo. Eta asko zaitxu baina. Horre, zuk izena apelliduk eta klabe hoitezuz horretan agotariuz. Burgala esan honek lehenko netxako lako horretan, nareuk preguntoko nabala, osertuko nabala, eta la hostia, zuk edu nabala pizu. Esan honetan preguntoko, pari. Calazo González. Zen motibu unikaren izena bide, gogu nago txun motibu. Adri, estimo albihua bizi guzti zen?